galderia zan, hemen aldezarrien bizigarrezenok, bai, ni hor lagunen eta hor behian esplikatuztie, ze denuetan, aparkaleke dauen, eta ulertu dudanez, hori, zona grisan hori, nafrezuloa, hor tintar, no sé cuánto, orduen, eta arrazate pasealeko dut, ez daukula aukera, bai, orduen. Horrela ulertu dut, ez da aukera? Bai, zura bera. Eta aire esaten inguruntan. Bale. Osea, zu hemen zaude, eta ez dakazula aukerarik hemen. Bai, hor lutzako atia. Bai, orduen, karo, ni esaten dut, karo, esaten duzuna, bakoitzan dut bere interesak, oso bereko jagara ez, momentu baten danok ez, baina, karo, ez da nastia igual temak, ez, baina hemen aldezarrien bizigarezenok daukogu handicap handi bat, ez, kotxia sartzia, eta beti dauko kriston arazoak, orduen ni esaten proposamena, ez dakit eskaera bat, esatia, zabaltzia behintzat, hemen barruen bizigarezen hori, arrazatek pasealeko duntz, zerbait zabaldu, ez? Bai, porque beti gabitz errekautan, eroskitik etorri, bestie eta, horixe, kontutan hartzen da, horixe. Bai, eta registratzen badezu kontutan hartuko dugu. Baina registratu, edo papelean, edo e-mailan, ala ere gaur izaten